urtetan 8 erronka bete ditugu. Lehenengoko erronka eskuzkoa da. Gero iazte zara base on bat hartzeko, makina bai torno bai fresa konbentzionaletan, eta gero hortik aurrera haste zara CNC makina automatikoetan. Gaur egun enpresatan erabiltzeien makina. Adibide bezala, azken erronka, trialeko motorreko plater bat egin dugu, ekoiztu dugu. Lehenengo, eskaera jasotzen dugu irakasleen partez. Gero, geure artien lantaldi osatze dugu eta antolau itegea. Gero planoak aztertu eta planoak egiten ditugu Solide, txerolako programa batekin. Gero NX erabiltzen dugu programa egiteko. Erabili behar dugu materialak eta erramintxak aukeratu. Gero ja makineta jutegea eta pieza fabrikau egite dugu. Kostuak eta denborak neurtu ditugu, produktua rentabili dela ziurtatzeko. Proiektua aurkeztu diegu beste ikaskidei. Metodologi zeharo berria, ikasteko gugukin etortzen baldin mazea igual ez dauka horrenbeste garrantzik metodologiek, baina zailtasunek dauzkenantzat agian errezo da ikasteko modu errezago bat. Ikasleen arteko gure konfiantza, gauzak esplikateko hitzak ere más kolokial edo más. Ez errez jakitetiken, ja, bintzet zertaz ari dien hitz egiten eta gehiore bai, ja, maila bat hartu dugule antzomatea. Teknikoki, ja, jakintza basikuek bintzet dominauta. Retoka lan egitea motiba etxezatxo.